Kaixo, higidura zirkularrarekin bukatzeko, higidura zirkular uniformeki azeleratua ikusiko dugu. Orain arte, higidura zirkular uniformean ikusi dugu angeluaren aldaketa, edo angeluaren posizio angeluarra, hau da, posizio angeluarra, izango dela, zirkunferentziaren zein puntutan dagoen, izango da, non hasi dan, imaginatu hemen hasten dela eta ona heltzen dela, orduan, angelu hau izango da hasierako angelua, gehi, abiadura angeluarra bete denbora, zenbat denboratan egon dan mugitzen eta zein arintasunarekin aldatu dan angelua, hori da posizioa, bale? Eta abiadura angeluarra orain arte izan da konstantea. Bueltak ematen ditu, abiadura konstante batean, bale? Baina, abiadura angeluarrak aldaketak baldin baditu, abiadura angeluarrean aldaketak baldin badaude denboran zehar, azelerazio angeluarra aukiko dugu. Bukaerako abiadura angeluarra, ken hasierako abiadura angeluarra, zati pasadan denbora, eta hemen jarri beharko genuke T0, normalean 0 izango da T0 hori, denbora hasiko gara kontatzen 0 segundutan, zer ateratzen zaigu? Abiadura angeluarra izango dela, hasierako abiadura angeluarra gehi, abiadura angeluarra izango da, hasierako abiadura angeluarra gehi, azelerazioak denbora tarte batean ematen digun gehikuntza hori. Deselerazioa baldin bada, izango da, hasierakoa ken, deseleratzen ari bada, deselerazio angeluarra. Baina, azelerazio angeluarra izango da, higidura zirkular uniformeki azeleratua positiboa bada eta deseleratua negatiboa bada. Aurreko urtean, zinematikan ikusi genuen bezala, honekin lan egiten badugu eta deselerazioa baldin bada, abiadura hau baino txikiagoa bada negatibo emango digu. Orduan badakigu deseleratu induela. Edo baldin badakigu deseleratzen ari dela, jarri dezakegu minus hori eta eragiketak berdin egin. Bale? Hau izango da orduan, abiadura angeluarra higidura zirkular uniformeki azeleratuan. Eta posizioaren aldaketa izango da hasieran eduki duena, gehi hasierako abiadura angeluarrak ematen digun posizio irabazte hori, gehi minus bat zati bi alfa t karratu. Azelerazio angeluarrak ematen digun irabazia edo galera, astiroago baldin bagoaz, gero eta astiroago baldin bagoaz, gure posizio aldaketa izango da txikiagoa. Gogoratzen badozue, hau zen higidura zirkularrean erabiltzen genuena, ekuazio hauekin egiten genuen lan, eta orain higidura zirkularrean posizio aldaketa izango da hau, eta abiadura angeluarra izango da hau. Vale. V berdin W bider R, matematika pizka bat egiten badozue, ikusiko dozue, badela gauza bera. Vale?